Nafarroa luze zabalean, badira jende susten ari diren herri eta haranak, baina badira baita ere, leku horietan bizitza sustatzen eta sostengatzen ari diren pertsona eta proiektu berritzaileak eta eraldatzaileak. Burundako bailarara etorri gara gaur, Altsasuko herrira zehazki, eta hemen Javi eta Martin ezagutu ditugu. Haiek berrerabilpenaren eta auzolanaren inguruan lan egiten dute eta kontatu digute herrian egiten duten guztia. Kaixo bikote! Kaixo, Amaia, zer moduz? Ze lekua da hau, non esan didazue? Batxarramendi, hau Euskal Herriko zentroa inguruna da. Kostatu zait, aurkitza, kostatu zait, bai. Oso ongi, hau Burunda da, gure ibarrea da, hau Burunda, eta gaude Sakanan, Nafarroan gaude. Hor ikusten dena zer da, Altsasu ez da? Bai, hori da Altsasu herria. Bueno, hortik hemen hau da gurutxe bide bat, Altsasu. Handi juten zara Arabako aldera, osea, Lautada eta hori. Hemen Altsasu, hortikan joanten zara kostaldera, eta justo beste aldetik, begira nola zeharkatzen du errepide bat, joaten zara Iruñara, eta justo mendiaren beste aldean, Lizarraldea. Orduan horrixegatik esaten dizut gaudela Euskal Herriko erdigunean. Eta zertarako etorri gara ona, edo zer egiten dugu hemen? Bueno, gara Martin eta biok, eta lantzen bizi eta lan egiten dugun hemengo horko herrietan, Altsasun, eta bizitzen gara hemen, Sakanan. Eta nahi dugu kontatu guk hemen zer egiten dugun, gure egunerokotasuna. Eta hortarako nahi dizuet kontatu zer da proiektuak elkartea eta ze gauzak egiten dugun proiektuarekin. Eta hemen, Burundan, zeren inguruan lan egiten duzue? Beti zaborraren munduan. Gu pentsatzen dugu kapitalismoa izaten da erabili, konsumitu, baina gero eman behar dugu jarraipena zaborrara. Horrexegatik gu gaude 3R, gaztelaniaz 3Rren historia, konsumoa murriztu, azkenean kapitalista gara eta hor dago gaurko arazo handia, gero berrerabili eta gero birziklatu. Eta horko munduan guk ibiltzen gara. Eta lehen esan duzu 50 urteko pertsonekin lan egiten duzuela, zergatik erabaki hori? Hori egiteko montatu genuen elkarte bat, eta elkarte deitzen du proiektuak, proiektu desberdinak lantzeko. Eta gure oinarriak dira alde batetik erdian pertsonak, eta gero 50 urte baino gehiago daukaten pertsonak gaur egun zailagoa da laneko munduan sartzea. Eta hor gaude Martin eta biok guk, eta beste lagun, eta horrexegatik egiten dugu, lantzen dugu hori, 50 urte baino gehiago daukaten pertsonak. Eske, hau zen Batxarramendi, hemen biltzen zen herriko eta bailar horretako jendeak. Eta gainera, hemendik ikusten da oso ondo ingurunea, ikusten dugu Altsasu, baita ere Burundaren beste zati bat, eta ikusten da ere nola etortzen ziren, adibidez Kastillako guduak, Nafarroa konkistatzera, nola etortzen ziren Gasteiztik, han dago Lazti ere, eta bueno, eta ona ere, eta ja inguru giroari buruz itxingo dugu, nola sartzen da ere beste etxai bat, ona pasatzen dira hainbat transportea egiteko azpegiturak, bai autobia, bai tren konbentzionala, eta orain baita ere jarri nahi dutela HTA, abiadura handiko trena. Segurazki, segun eta nola egiten duten baina, ibilbidea etorriko da Iruñetik eta segurazki Gasteiz aldera joango dela, badago beste alternatiba bat ezki itsasora joaten dela eta hemendik hurbil ere hartuko duela buelta, baina hemen bailaran egingo duela kriston sarraskia, eta orduan edukiko dugula beste lubaki bat, herria bailararen justu erdian. Baina ez da bakarra eta etxai guztiak ez direla beti kanpotik etortzen. Badaudela ere herrian bertan dauden
etxaiak ere. Eta adibidez, hemen Olaztin, hemengo ondoko herrian, badago beste fabrika bat handia, zementoa egiten duela, porlana egiten duena, Cementos Portland deitzen dena, eta han, bueno, pues, da enpresa normal bat, baina orain bihurtu nahi dutela erraustegi batean, zaborrak errausteko leku batean. Hasi dira ja eskatzen baimen bat, hasieran erretzeko biomasa, egur zatiak, edo landareren zatiak ere, eta hori ematen du berdea dela eta polita dela ere, baina ez da hori bakarrik. Zeren gero, eta lehen ja saiatu zuen gauza bera egiten, gero etorriko dela beste baimen bat eskatzea, eta da basurak, zaborrak erretzeko, adibidez plastikoak edo araiztegiko lodoak edo olako gauzak oso kutsakorrak direla eta agian gure atmosfera osoa kutsatu daitekela. Eta, hemen hotz pixka bat egiten du, mutiak, agian joango gara zaborrak kudeatzen duzuen leku horretara. Niri gustatuko litzaidake ikustea, bai? Herri erdian dago lekua eta han auzolanean egiten dugun lan bat eta polita da ikusteko. Ados. Ba, guazen, bai? Jetxi gara Altsasura, etorri gara auzora, eta etorri gara autokonpostagailura. Zer da autokonpostagailua? Hau da gure autokonpostagailua. Hemen auzokideak aldamenak edo, hemen botatzen dugu etxeko restoak edo. Zuk ekarri duzu zurea etxeko. Bai. Guretzat oso garrantzitsua da birziklaketa. Birziklaketa da erabiltzen dugun gauzak eta gero ezin dugu bota zuzenean zabortegira, sino que eman behar dugu jarraipena guk konsumitzen dugun gauzak. Eta horien artean ongarriak, etxeko sukaldeko restoak. Esaten dute, 180 dira organikoa, etxean daukagun zaborra 180 izaten da organikoa. Eta normalean, badago jende monton bat botatzen dutela errefusara kontenedorera. Pues guk hemen daukagun autokonpostagailua eta hemen auzokidea botatzen dugu gure konposa. Eta zaborrarekin egingo dugu konposa, gero banatzen dugu hemen herriko auzokideak daukaten baratxa monton bat, eta han berrerabiltzen dugu konposa agertzen dena. Eta ere izaten da 0 kilometro. Azkenean, hemen auzoan kontsumitzen dugun gauzak, osagaiak, hemen botatzen dugu zaborra, eta gero inguruko baratxetara joaten da guk ateratzen dugun konposta. Eta gero inguruko baratzetatik ateratzen dira, berriro botatzen da, eta inguruko baratxetik ateratzen dira porruak, azak eta piperberdeak adibidez, eta guk gero berriro jaten dugun. Eta ematen dugu aberastasuna lurrari, gure zoruak ere aberasten dugu monton bat. Eta auzolanari ere bai, ez da? Eta hori egiten dugu auzolanean, eta horri buruz asko jakiten du Martin. Bueno, hemen botatzen dugu zaborra, baina bakarrik organikoa dena, adibidez, bazkaria egiteko restoak eta olako gauzak. Hori, hemen sartzen da ere, nahazten da, ere beste gauza batzuekin dira estrukturantea da haizea barruan sartzeko. Eta haizearekin, oxigenoarekin eta juten da hau desegiten. Hau gertatzen da bai hemen konpostagailuan eta baita ere basoetan. Basoetan, hostoak erortzen direnean, juten da neguan eta gero eguberrian eta dena nahazten eta dena desegiten eta bihurtzen da lurra bat bezalako. Hori da konposta. Konposta da lurra bat gero baratxara bota behar dena. Basoetan egiten dena hemen ere egiten da. Gauza bera, pizkat azkarrago eta pizkat bero handiagoa, zeren reakzio kimika horretan beroa agertzen da eta berotzen da eta horrekin bai zabor, bai zauria, bai
insekto txarrak eta horrela hiltzen dira, bai. Eta gero baratzetan ze onurak dauka konposta erabiltzea? Bai, oso ona da, zen horrela bai lurra hobe dagoela, bere estruktura eta hobea dela, eta baita ere nitrogenoa eta orduan fertilizantea botatzen diola konpostarekin. Hemen dagoen gauza guztiak direla bai organikoa dena, karbonoa, eta baita ere beste konpostu batzuk, adibidez nitrogenoa, fosforo eta potasioa, batez ere hori dira fertilizanteak, berriz juten dira konpostara, han nahazten dira, mantentzen dira, eta gero botatzen dugunean baratzean, normalean egiten da hori udaberrian, landareak hasi baino lehen, hori, nitrogeno, fosforo eta potasio horiek berriz bueltatzen dira baratzara eta landaretara, eta horrela ahazten dira. Eta auzolanari buruz, zer kontatu behar diguzu? Zer egiten duzu hemen? Jabik esan dit zerbait, festa bat egiten duzuela, horrelako zerbait, Claro, hau kudeatzen dugu denon artean. Hemen nahi duten auzokideak ekarri dezakete ona bere restoak, bere zaborrak, organikoa, bota eta gero nahi badutela ere, eta baratza adibidez baldin badutela, orduan hartu hemendik eta eraman bere baratzara. Horretarako egiten dugu normalean, orain edo más o menos, bai martxuan, bai apirilean, olako festa bat, nun hemen dagoen konposta osoa, ondo egina dagoena, eta ateratzen dugu, sakutan sartzen dugu, eta banatzen dugu parte hartu duten auzokideekin. Javi, zergatik geratu gara hemen, bidean gauden eta esan didazu, geratuko gara hemen eta kontatuko dizut gauza bat. Bai, nahi dugu, hemen etorri gara honutza, jakiteko zer egiten dugu elkartearen proiektua zein da gure lana. Eta nik uste dut hau da leku aproposena. Lotura emateko auzo konpostagaia ikusten dugun, nola kudeatzen dugun, oso garrantzitsua da izatea tresnak ongi kudeatzeko gauzak. Baina bakarrik kontenedorearekin eta gauzarekin ezin dugu, ez dugu gauzak ongi egiten. Hortarako bakoitza bere burua landu behar dut gauzak ongi eramateko. Eta ez begira, nola dagoen dena zikinak eta botatzen dut edozein lekutan. Horrexegatik, erresponsabilitatea ez da gizartearen erresponsabilitatea, sino da bakoitzaren erresponsabilitatea. Eta gero, hemen herri guztietan dauzkagu liderrak. Liderrak dira, gaur egun hemen Altsasun gure alkatea, zinegoziak eta hori. Eta berak jartzen dute nola kudeatzea edo nola egitea gauzak. Berak ere egin behar dute gauzak ongi. Adibidez, nik uste dut ezin dugu ustea zabortoki bat edo leku bat botatzeko zaborra, ibaiaren ondoan, hemen botatzen duten plastiko guztiak joaten da ibaiara, ibaiatik itsasora, eta ez dakizen bat aldiz hitz egiten dugu itsasoa eta herriak eta mendiak plastikoz beteta dago. Orduan, ardura eta responsabilitatea guztionena da. Eta ze lotura daukat hau lanarekin? Elkartean egiten dugu lan mankomunitatearentzat, egiten dugu mantenimendua. Zarberritzen dugu etxolak, konpontzen dugu zutoiak eta gauza horiek. Eta gero ere, lana izaten da, egiten dugu atrezo antzerkiendako, zarberritzen dugu altzariak eta sortzaileak gara, egiten dugu beste gauza. Baina mankomunitatearen lanari buruz, Martin jakiten dut monton bat nola egiten dugun. Atzo, adibidez, egon ginen Ziordin, ez? Ziordin bauzkate herrian, Ziordin herri txiki bada, eta bauzkate hainbat leku, etxolak direnak, han kontenedore batzu daudela barruan, eta etxolo horiek dira egurrezkoak.
bai? Egurra badakizue, ez, haizearekin eta eguzkiarekin edo, juten da, pues, poliki-poliki zahartzen edo. Eta gu, junginen adibidezatxo, pues, hori berreskuratzeko eta berria den bezala jartzeko. Horretarako, pues, lijatu genuen dena, hori egin genuen atxo, eta gero, pues, bihar adibidez, jungo gara, berriz pintatzeko ez, barniza emango diogu, tinte bat ere emango diogu, eta baita ere, Jabik segurazki, pues, jarriko diola barrutik edo sare bat, haizea, papereak eta plastikoak ez ateratzeko, ez, etxolatik, lekutatik, eta pues, agian pues, konpondu bai behar dela atea edo, pues, olako gauzak begiratuko dugu eta egingo dugu. Gure ideia da, ez, zea horiek, leku horiek mantendu behar direla ondo, ez? Horretarako txukundu, hori baita. Eta horretarako, pues, askotan, berrerabiltzen ditugu hainbat gauza, pues, adibidez, egurrak, ez? Pues, atea baldin badago geizki edo, pues, egurrekin edo, pues, Jabik konpontzen du. Jabi kriston karpintero ona da eta horretarako, pues, badaki. Eta hori egiten duzu kalean, egiten dituzu etxoletan eta hori, baina beste lekuren batean ere bai egiten duzu, ez? Izan behar duzu lekuren bat non egurra landu eta hori non dago? Baita ere, hori hemendik oso gertu dago, kaputxinosetan, eta jongo gara, bai, venga. Hau da, proiektuaren elkartearen tailerra. Hemen egiten dugu lan. Hau izan zen frontoi bat, oso espazio zabala eta handia da, eta hemen gaur egun hemen daukagun gure tailerra. Hemen egiten dugu beti gauzat ezberdinak eskuko lanak. Gure lehengaia beti izaten da birziklatuta, orduan gure lehengaia edo materia prima erabiltzen gauzak botatak daudena, edo plastikoak, edo olak, edo palez, edo ez dakizer, egiten dugun altxariak edo eskaerak. Eskaerak azken bolada honetan, jadaramagu urteak egiten antzerkiendako atrezoa. Eta gero ere berrerabiltzen dugun gauzak. Orduan badago jendeak esaten du daukala gauza politak eta guk zer egiten dugun zarberritu pipia baldin badaukat bota pozoina eta gero lijatu, kendu eta utzi utzi ja ongi konponduta. Gero beste aukera horratzean daukasuna. Hori da ukuilu baten ate bat. Eta etorri zen Altsasuko neska bat nahi duela bere logeletarako kabezero modun zerbait. Orduan, guk hemen zegoen atea, erabili dugu hori. Eta horko atean ikusten duzun bezala, daukat bera nahi duen ikurrak edo argazkiak edo gauzak, eta adibidez, bada txuri hori babesteko. Osea, ez da bakarrik produktua, baizik beti dauka historia bat atzetik. Guk egiten dugun gauza nik uste dut gauzak dauzkaten historia. Agian gaurko munduan pentsatzen dugu gauzak dira erosi eta bota. Ez, gauzak daukaten bere historia eta gauza bakoitza daukat bere garrantzia. Horreizegatik hemen tailerrean etortzen da jendea zarberriketzeko gauzak. Agian daukaten etxean altxari bat eta nahi dute konpondu, gurekin harremanetan jarri, eta berarekin zarberritzen dugun, berak ekartzen duen gauza. Eta horrela, ja historia ez da nondik zetorren altxari edo gauza hori, sino que ere nik konpondu dut eta nik eman diot beste bizitza bat. Eta gero, ere beti pentsatzen dugun ze material desberdinak lan egiten dugu. Hemen lantzen dugu burnia, lantzen dugu egurra, lantzen dugu plastikoa, lantzen dugu pixka bat denetatik. Eta ere margotzen dugu, marrasten dugu eta erabiltzen dugu teknikaz desberdinak. Eta beti
jakina erabiltzen dugu materialak ez kaltegarriak, ez guretzat eta ez bezeroarentzat, osea, erabiltzen dugu uretako margoak eta hori. Martin, azaldu pizka bat, zer den ganbara zelai? Ze, izen horrekin eta, kuriosoa iruditzen zait. Izena etortzen da, etxe guztietan, lehenengo etxe guztietan behintzat, bazeuden leku bat, goiko ganbaran edo, ganbara zelai deitzen zela, zeren, bazen zelai bat, zen oso leku irekia, eta han gordetzen ziren gauza zaharrak. Batzuk ziren, adibidez, jakiak eta baratxatik hartzen zenuen gauzak, edo baita ere, etxean erabili duzun eta ja ezin duzula erabili gehiago eta ganbarara igotzen zen, ganbara zelai hortik dator. Eta, gu pentsatzen genuen, hemen, Sakanan, behintzat, gu Sakanan gaude ez, badaudela gauza asko, ez? Jendeak badu gauzak erabiltzen dituelak eta agian ja, ahazten dituelak, ez? Ez dutela gehiago erabili nahi. Eta batzutan gauza horiek juten direla internetera han saltzeko, bigarren eskuko bezala, ez? Saltzeko. Gu pentsatzen genuen, gauza horiek etorriko da norbaitek kanpotik, hartuko du, erosiko du, eta kanpora eramango duela. Eta zertara bidai horiek egitea eta ez hemen, besterik ez hemen, saltzea eta hemengo gauzak guk denon artean, erabiltzea eta bigarren bizitza bat ematea, ez? Eta horregaitik inventatu genuen ganbara zelai. Ganbara zelai da leku bat nun edonork eraman dezake bere gauzak, ez duen erabiltzen gauzak ara saltzeko, eta jendea ara jun daitekela, bai gauza horiek ikusteko, eta baita ere zeo-zer hartzeko, zeren beti jartzen dugu taberna bat bezalako zeo-zer, eta baita ere entzuteko ekitaldi bat. Batzutan jartzen dugu musika, edo musiko baten han jotzen, edo malabarrek egiten duen norbaitek, edo behintzat alaitzeko. Normalean egiten dugu igande goiz batean. Joan den urtean egin genuen hainbat ekitaldi, uste dut 5 edo, batez ere udaldean edo, eta aurten ere egin nahi dugula, agian ja udaberrian edo udan, edo udazkenean, han udaldi ona egiten duenean, hilabetean behin edo 2 hilabetean behin, igande batean herria alaitzeko eta ondo pasatzeko. Beti auzolanaren baitan, beti auzoaren eta herriaren baitan egiten dituzue gauza guztiak. Pentsatzen dugu auzolana oso importantea dela eta pentsatzen dugu ere hemengo bizilagunak inplikatzea importantea dela ere. Eta jendea ondo hartu du ideia, eta zen ari da jendeak guri galdetzen, noiz egingo dugun berriz ganbara zelai, zen orain neguan eguraldi txarrarekin edo utzi egin dugu pizkat, baina bueltatuko dugula ja eguraldi ona egiten duenean, eta ja jendeak ari da galdetzen, noiz, eta, agian maiatza aldean edo egingo dugu. Abisatu, mesedez. Por supuesto. Eta, ja bukatzeko nik uste dut hitz egin dugu honen, kritika egin duzu, hitz egin dugu udalari buruz, hitz egin dugu jendea respetatu behar duela, izan behar duela kontzientzia, baina horrez gain, berrerabilpenarekin ere bai kritika egiten duzu, ezta? Ikusiko, erakutsiko dizkidazue zeintzuk diren arte obra horiek edo... Hemen jartzen duena, biziklatzea baino gehiago da egiten duzuena, hemen egunero, ez da, Javi? Bai, guk guretzat oso garrantzitsua da sormena eta beste buelta bat ematea gauzari. Baina guk beti egiten dugu gauza intenzionalidadekin. Osea, guk beti beste azpidura bat edo atxetik usten dugu beste gauzak, beste intenzionalidad bat. Eta badago gauza berrerabiltzen dugula, eta dira normalak, aulkiak, kabezeroak, maiak, antzerkiendako atrezoa edo milak gauz. Baina badago beste gauzak dira konzeptos. Eta orain nahi dizut erakutsi gure sormena eta konzeptuak. Zu begira, gaude lurran, altxatu pizka bat irudia, osea, aurpegia, eta ikusiko duzu hor goian dagoena. Hori deitzen du esne txarra.
esne txarra. Bizitzen gara, hori ere dago egina kupelaren burniekin. Konturatu naiz. Eta hori da mundua. Eta mundua alrebez dago jarrita, nahita. Zergaitik, gravitatea guztiontzako izaten da berdina, baina munduko herri aberaztenak jartzen dute beti bere herria goian, horrezigatik Europa beti dago erdian, eta beti dago justo eta goian. Horrezigatik Estatu Batuetan jartzen dute bere simboloa erdian eta goian. Eta hemen agian munduan izan behar da alderantziz, alrebez. Horrezigatik da horrela. Eta gero daukat arresia edo espinaren arantzaren arresia, azkenean da espetxe bezalakoa. Guztio gaude mundu batean, eta gertatzen den momentu batean guztiei daukat bere ondorio gizarte guztientzako. Horrezigatik mundua zaindu behar dugu eta saiatu behar dugu ongi egon. Bestela, aldaketa klimatikoarekin eta gauza horiekin, gaur egun ikusten dugu nola aldatzen ari den. Begira, zorioneku Altsasuan daude odola eta inauteriak, eta hor jartzen du zorioneku, ongi etorria kanpoan etortzen diren pertsonak. Eta hori ongi etorri emateko eta salatzeko gaurko egoera, eta batez ere gaur egun Trump eta bere ideiarekin, dira beti kanpoan etortzen diren pertsonak gaude kontran eta gara denak supremazismoa gu gara hoberenak, hemen hau da salaketa artistika bat da. Hau da Mare Nostrum deitzen du. Hau da Mare Nostrum. Mare Nostrum Mediterraneoan dago. Justo erromatarrak Mediterraneo horri bere garaian deitzen zioten Mare Nostrum, bere itsasoa. Eta ez da urdina, ez da gorria. Zenbat pertsonak hiltzen dira hor. Egiteko trabesia bat, bidai bat. Eta hau da bidaia. Eta hauek dira belak edo baina dira segak. Azkenean etortzen dira onutza ikusteko edo bere bizitza hobesteko eta beste realitatea ona ekartzeko, eta gainera begira, maia, bere timona edo bere naia bakarrik izaten da lan egitea. Begira, bere belak, bere naia onutza etortzeko bihurtzen da bere eriotza eta bere bizitzaren txarrak. Orduan guk salatu nahi dugu hori. Eta guk esaten dugu ahal dugu egun guztiok, eta ez da bakarri, sino zorionekuak. Naiz da gu bizitzen gara mundu gontan de maravilla, lapurtzen dutelako bere aberastasuna. Bestela ezin dugu, hori da kapitalismo putu horik gaude, zai osoan hitz egiten eta salatzen ze munduat eta nola bizitzen ari garen. Baina hau ez da bakarri. Gaur egun ere, begira, hau da Palestinako simboloa. Egiten ari gara edo daukagun buruan beste ekintza edo beste salaketa artistika nahi dugula egin. Eta prozesuan dago. Nahi baduzu erakutsiko dizu dago hor, tailerrean beste leku batean. Hongo gara? Bai. Bizitzen gara hemen Sakanan. Sakanan, Ziordiatik Iruñara dago 45 kilometro. Eta Gazan dago luzeran 45 kilometro. Eta Zabalerantz hemen bezalakoa, hemen daukagu Urbasa eta Handia 4 kilometro, beraz dauzkategu bezalakoa. Eta han bizitzen dira munduko leku pertsona gehiago bizitzen direnak. Eta betidanik egon dira hor bizitzen. Eta ez da bakarrik hori, han egin dute espetxe bat. Eta begira, hau hemen ikusten da hori, hau da bere murua, bere arresia, nola judutarra jarri dute muru bat, eta tran ere Mexikoarekin, eta begira, hauek dira bombak. Dira bombak, egin dugu, berrerabili dugu burniak eta hori, eta dira bombak. Eta hemen faltatzen dira banderak. Hemen Ikurriña. Zergatik? Eta hemen Nafarroko bandera. Eta hemen Espainiakoa.
Eta hau Frantzia, Alemania, Estatu Batuetan, Kanada, guk, lehenengo munduoko gure ikurriñak. Naizta, esaten dugu guri ez zaigu bat ere gustatzen ikusten ari garena, guk egiten dugu armak. Lehen aipatu duzuk, eta aipatu dugu denbora guztian, kapitalismoa eta kapitalismoa pixka bat suntzitzeko gauza bat egingo dugu. Ez nik ekarri dizut opari bat, eta zu daukazu beste gauza bat niretzat. Bueno, bai, horrela aldugu kontatu. Bai, nola kontatuko zenukezu. Munduari bueltak emateko, iraultza hemen dago. Eta hemen dago. Eta hemen dago. Bakoitza aldatu behar dugu modua. Goizonta Palestinako herri txiki batetan haubatzen delarik bere aman besuetan Mende hontako handiak irratatzen meiopian zomatar nasaderetege hela betia Ondeskatitxo gintzazi zurean aia odoletan nula nahirik izatea hortak bizia Hostianik bioetik komprendentiko seki Javi, hau da nire lanpara, altxasuraino ekarri dut eta egia da menditugun lau aulki hauek direla oso politak. Pues begira, ni pospozik nago, trueke guretzat bikaina da. Gero esaten dizut, hori jarriko dugu ganbaratzelai azokaren egunean jendea ikusteko zuek mendiaren beste aldetik zer gauza politak egiten duzue. Eta gero ere, esan nahi dut, begira, lau aulki hauek ez daude utzik. Hemen nik espero dut alde hontan hurbilduko dira saio hau ikusten duten pertsonak eta saiatuko dira hemen gure aldean jarri gure herrietara, gure herrietan, gure Euskal Herrian, gure munduan aldatzea pixka bat txipa eta gauza zaindu eta berriro harreman desberdinak jarri gure artean. Hala espero dut. Nik uste dut bideo honetik zabiltzatela egiten duzuen lan guztiarekin, bikote, hasi que mila esker, zuen tailerra, zuen herria eta dena irekitzeagatik eta truekearengatik, noski baietz. Bale, eskerrik asko etortzeagatik ere. Beti gora eta gora Karrik egotea eiomen da Sentimenentzat ona Joiz baino hobeta gertuago Azkarrago ezin naiz joa Bakarrik ikasi divergentziak Ozoinaren ondoan Ozoinaren ondoan Guztiek lertu bezate